Hor ikusten duguna da Partido Popularrak Bizkaian eduki dauen hipokresia. Zinismo hutsa. Gurekin aurrekontuak negoziatzen egon zen bitartean, eurek denuntzi bat idazten egon ziren. Denuntzi bat idazten. Eta non eta Leioako asunto horretan hor kasurik ez dagoena. Leioako polikiroldegia dalata hiru lau urte luze daramatzagu, behin eta berriz horretaz batzuek berba egiten. Hori epaitegitik birritan pase da eta guztietan artxibatuta geratu da. Gero baita tribunalak, Basko de Kuentas delakoak, kontuen tribunalak ere aztertuta dauko, inolako ezer ez dagoenik esan da. Guzti hori pase da, gai horretan. Eta non eta Partido Popularrak orain denuntzi bat aurkezten dau zertarako. Titular errez bat lortzeko, medioetan titular bat lortzeko, ez dau besterik. Ba hori sinismo horrekin guk ez dugu bat egiten. Guk horretan ez dugu jolasten. Eta eurekin geneukan akordio hori, ba apurtutzat emango dugu. Guk aurrekontuetan Partido Sozialistekin akordioa sinatu gendun. Eta ondoren aurreo akordio hori aia ginen Partido Popularrekin. Guk hori apurtutzat jotzen dugu. Zeharo, joku horretan ez dugu bat egiten. Ez dugu bat egingo sekula bez. Politika gintza asko zere serioa goda. Ez da lehenengo aldia Partido Popularrekin talka egin duzula, aurreko batean Bizkaitik kasua zala eta Bizkaitik enpresa eta horren inguruan izan ziren beste salaketa batzuk tarteko edo labankadak aipatu zen dituen. Beraz, aurretik badatorren jirabuelta dau. Bai, horretan dabiltza. Euren asmoa da, nola hauteskundeak dauden, euren asmoa da guztia zapustea. Eurek deukiesan arazo guzti horrek Euskadira ekartea, nahi dabe. Baina guk horretan ez dugu parte hartu behar. Hori ez dator gurekin. Bere kasuan, bere momentuan, horretaz aritu ziren. Orain, honetaz, denuntzi honetaz datoz. Besteren bat igual akaso gongo da. Guk hor ez dugu inolako zerikusirik eta eskara sartungo. Konpondu deizela eren arazoak, euren etxeetan. Eta ez beste inon etxean.